Sukaldearen nahikoa zaharra da, etxearen berezkoa ez izan arren. Handia da aintzinakoen gizan, zurezko mahai luzea dauka erdian. Ekonomikoa esaten zitzaien sukalde haietakoa ere bai, labe handi batekin. Eta lehengo arazan, egunero erabiltzen duten bitorrozeramika modernoa agerri da. Pitxar elektrikoan berotu dugura, nazka ematen dioten zenbait olekutan, tearen pigmentu marroi genezinak dauzkarako teontziak. Haukoan bereziki. Pozik ekarriko luke berri bat, baina Martinek inoizko gazei mirespen larria izateaz beste, badu burgez puritanoek daukaten trasteak iraunarazteko joera ekonomoa. Eta gaizki irudituko litzaioke halakoriko egingo balu. Tea egiteko arauzko prozedura jarraitu du. Teontzia ur irakitan pasatu bero dadin. Tea ipini, koilaracadatxo bana eta beste bat teontziarentzat. Ura bota eta 5 minutu zehatz itxaron. Martinek arraskan iratuta dauzkan ontziak garbitzeko profitatuak. Txorrota itxita ahotsak entzun ditzake zaran, susurra hutsa. Ahapeka ari balira moduan, bizkarra emandako guztietan erabili ohi duten era estalian. Bere honetik ateratzen zen garai batean, orain ez, zaran bueltatu denean, ezin dotoreago aurkitu du idazlea. Polo behiz bat, kolore bereko arizko galtzak. Alboko lotura duen horietakoak, espiliak bezain distiratsu eta loedeko jaka zeta gordinekoa. Paparo egal, eskumutur eta patorika larruzkoekin. Ia guztia musteko. Jaka guztizta ederra, behar duena baino gutxienez neurri bat handiagoa izatea.